Procedan a desalojar la iglesia, cambio. Vamos a dejar para aquí un Charlie. Entonces el Charlie que vaya J y J3 desaloja la iglesia como sea, cambio. No puede desalojar porque entonces está repleta de tiros. Ongi etorriak denboraren makinara. Martxoaren 3ko sarraskia Germán Rodríguezena Martin Bila lasai asko ara eta ona oraindik ere argitzeke eta aitortzeke egia, justizia eta erreparazioa gauza batzuk edo nola ere ez dira asko aldatzen. Hala bai, ertzainak kalez ustez jantzitako beste bat kolpatzen. Tira, kargarik ez da falta izan, izugarrizko ikamika infiltratutako poliziak gomazko piloten erabilera zeinek aurrikusi zezakeen, halako batasun politikoa izan duen martxoaren 3. hau, tira, hain zentzurretan polemikoa izatea. Tira, honek ez du oztopatu edo nola ere, bertan bildutakoek urteroko aldarrekapena, gero eta ozenago egitea. Norbaitek oroituko ditu etorkizunia. Procedan a desalojar la iglesia, cambio. Vamos a dejar para aquí un Charlie. Entonces el Charlie que vaya J y J3 desaloja la iglesia como sea, cambio. No puede desalojar porque entonces está repleta de tiros. Repleta de tiros. Entonces por las afueras tenemos rodeados de personal. Ahora hay que operar las armas. Cambio. Intervenir los tres juntos, J2, J3 y Charlie 3. Sacarlos como sea, cambio. Bueno, conformes, enterados. A ver ese fuego que ha sido al aire, cambio. Estaba preguntando si había heridos, cambio. De momento de los nuestros no hay ninguno. ¿Qué tal está el asunto ahora por ahí, cambio? Se puede asegurar, le puede tirar igual 1000 tiros, pues si romper toda la iglesia de San Francisco, pues hazme contar cómo está toda la calle, está todo, cambio. Muchas gracias, buen servicio. Otras gasolinas que hemos contribuido a la paliza más grande de la historia, cambio. Por cierto, aquí ha habido una masacre, cambio. De acuerdo, cambio. Oye, pero de verdad una masacre. Sarraskia gertatu zen, hildakoak 5, zauritutakoak kasi zenbaezinak eta beste behin ere populazioaren aurkako eraso bat. Frankismoaren diktadurapean egindako sarraskia edo polizia operazioa, baina izue halakoak zoritxarrez zenbatetan errepikatu ote diren, inguru hori induskatzeko gune izendatzea ere auspotu eta helburu gisa jarri dute martxoaren 3ko plataformako partaide, senide, lagun eta bizilagunek. Izan ere, ez da 36ko gerrara joan behar, errepide bazterretan induskaketak egin behar izateko eta oraindik ere berreskuratzeke dagoen memoria hori behar bezala gorde eta egia eta erreparazioari bidea zabaltzeko. Egoera honetan, nork esango ote zigun tira? Polizia infiltratu, gomazko pilautakadak, martxoaren 3ko manifestazioa, benetan ezoikoa izan da, batetik, azken egunotan, baita gobernu Espainiarreko ordezkariak izan direla komunolitoaren bueltan, eta eguna helduta, ara, zerekin egin dugun topo? Ustezko kaliz jantzitako polizia badirudi jotzen ari direla, ertzaina, ustez kalez jantzitako ertzen bat joka. Egoera bitxi izan da, sare sozialen garaiotan badakizue, sakeleko irudiek argipen gehiago ekartzen dituzela, kaso beste garai batzuetan ez bezala, beste plano batetik ikusiko dugu, esate baterako. Eta ikusten duzue, manifestari batek nola seinalatzen duen ustez, kalez jantzita dijoan agente bat. Nasmas honetan, hause, geure ahalegina, sare sozialetako irudiak induskatu egin ditugu, saiatu gara, deigarria izan da, badagoela lekuko baten grabaketa, baina lekuko hau norden ez jakinarren, sare sozialetako iturria bertan hortxe duzu jarrita zer esan eman dute ze, ez dakigu, hau benetan zeren ondorio izan den. Liskarra nondik sortu den poliziaren karga horiek
nork agindu dituen, zeren ikusiko duzue karga bat baina gehiago gertatzen dela eta abia puntua ezakigu oso ondo zeinen arira, zeren badirudi plastikozko 2 botelaren jaurtiketa dela momentuz ikusten dugun argudioa. Konturando. Hainbaten susmoa eragin dute, adierazpen hauek, honezkero hasi dira jaurtitzen. Ez dakite espero ziren, ez ertzaina justu toki berean izan da. Egia da, ikusmira, ezin hobea duela grabaketa honek. Plastikozko 2 botelaren jaurtik eta beraz ustez karga honen arrazoia. Atzetik dator manifestazioa segidan, manifestari gehiago, karga horrekin topo egiten dutenak. Liskarra dagoela ezinuka. Zalantza sortzen zegu edonola ere ea beharrezkoa ote zen poliziaren interbentzio hau zeren arira gertatzen den. Eta 3. karga bat behintzat, ikusentzunezko horretan ikusen daitekeen moduan. Tira, donolare, kolpeak han eta hemen, ez dira falta izan, asteburu honetan Gasteizen. Zer esana eman duen gertakaria beraz, martxoaren 3ko oroimen ekitaldi horiek egin batean zapuztu ahal izan dituena, tira, zer esan emango duenik ez dugu zalantzarik, honezkero ertzaintzako agenterik baute zen, zenbait edabidek hori frogatutzat eman dutelako. Tira, guk horren isla ekarri zuegu, horren oihartzuna, baina bereziki penatuta gaude, halako irudiak ikusi ditugulako. ¡Se ha caído! ¡Se ha caído! Oye, kamuntza direnak da norbaitek oroituko ditu etorkizunian hansturaren zingira hontan gertatua. Eta esan dizuegu, hainbat eta hainbat ordezkariren babesa jaso duela, martxoan 3ko ekitaldiak, aldarrikapenak eta etorkizunari begira mahai gainean jarritako eskakizunak. Gorka Urbizu bera ere ikusi dugu, Zaramaga inguru horietan, baina analisiaren tarteari heldu behar diogunez, ezin ahaztu, txanponaren 2 aldeak izan ditugula, berreskuratuko dugu, Maider Galardi, Gabon, asteko eta behin, berreskuratuko dugu, Maider, ondo baderitzozu, batetik Gorka Urbizuren abestia edo zuzenekoa entzun berri duguna, baina bestetik halako jartzuna baduen eta ziurrena izango duen, ez bakarrik memeetarako, edo sare sozialetako iruzkin satirikoetarako, baizik eta segurtasun sailak ardurak hartzeko, tira, ikus dezagun berriz. Eta nork esango ote zigun, Maider, martxoaren 3. ekitaldi hauetan, esan dezagun, aurtengoa gainera bereizgarri izan dela, Gobernu Espainiarraren implikazioa, nolabaiteko keinu politiko eta instituzionala egon dela, baina aizue, ertzaintzak bere ez dakit, bere protagonismoa ez du galdu nahi izan, azken egunei tiraka eta itxura guztien arabera, ustez, kalez jantzitako ertzaina jo du ertzaintzak? Eta horretaz gain beha hainbat zauritu egongo ziren, tartean bada Andre bat 60 urtekoa foan jaurtu gailu batekin hauan kolpatua izan eta asko errepikatu da zerbait da
1960 eta 2004an ez polizia izaten ditzen dula dituen koloreak edukita ere. Niri egia esan larria iruditzen zain noski poliziaren aktuazioa, baina harrigarria ere iruditzen zait gatozen tokitik gatozela, ez da, Tolosako azkenen 3 zaurituak izan ziren aktuazio hortatik gatoz, tartean gazte batek begian kaltelarria jasan ditu. Zalantzan jarria foam jautigailuen erabilera, beste hainbat tokitan debekatuta dagoen badakigulako legez ezin dituztela bota eta gainera rebotatu behar dula, eta rebote hori ere zalantzazkoa izan da Tolosako kasutenean jodan, lurrean duen eta horre badago katramila bat, ez? Hasieran oso argi zirut segurtasun saila nolabait hasiera batean poliziaren jokamolde horren ikerketari erreparatuko ziola, esaten baldin bazan ere, aztek aurrera inala nolabait ertzaintzaren aktuazioen defentsa sutsua egiten ikusten dugu Eusko Jaurlaritza. Eta harritzen hau, enau harritzen beti esaten detelako, ez? Polizia eredua bai, birpentsatu beharko da, eta jakina hau ez da nahiko genukena, baina polizia jarraitzen du estatuaren indar legitimoa duen aparatuetako bat izaten, militarrekin batera, gure kasuan ez daukagun ez estatu bat, baina polizia kompetentzia bat baduen ez Jaurlaritzak, polizia da, violentziaren erabilera legitimoa duena estatuaren partez ez, beraz, polizia kosta egiten zaite ulertzea errepresorea ezan gorputz bat bezala. Baina hori esan da, uste pentsatu nahi dut, barruan ere badituztela irizpide batzuk eta hain segidan, batez ere gizartean hain auzitan dauden jokabide batzuk errepikatu izana, eta ez bakarrekan foam jaurtigailuekin, kasu honetan pelotazoak ere ikusi dira kalean, eta ikusten dira beste olako gauza batzuk, ez, infiltratuta dagoen polizia bat, infiltratuta ez dagoen batek, infiltratuta dagoen polizia bati porra jotzen, baina ere larriagoa dana, infiltratuak porra estensiblearekin zeuden, ikusi dira argazkiak ere nola ertzaina aritu den kartutxo horiek, foam jaurtigailu horiek uzten dutena jasotzen, iruditzen zaite nahiko zerbait gertatzen ari ote da, Maider? Zentzu horretan zerbait gertatzen ari ote da, ze apokalipsi zaleok akaso esango dugu, besteak beste entzun dugu, atarikoan martxoan 3ko historiko horretan Charlie 2, Charlie 3, Ugarteko ere ezagun egin zen, ez dakit orain norden izen edo ez izen horren atzean dagoena, baina argi dago, agindu batzuren baitan dabiltzala, bertan dauden ertzain horiek badituzela, beraien belarrikoak eta baten aginduak betetzen ari direla. Zerbaiten aurren egon gaitezke, gehiegi pentsatzea da, txapuza baten itxuratik edo txapuza batetik gertuago dago, edo eta hain zuzen ere martxoaren 3a, Alderdi Sozialista Gasteizko alkatetzan, hauteskundak gertu, gobernu espainiarraren keinua, ez da gehiegi pentsatu izaten den askotan, azalpen sinplena izaten da, egiaztagarriena, baina ez dakit gehiagorako ematen duen honek. Ni ezakite beste zerbait baute dagoen horrela honen atzean ez naitzari konplotaz, baina egia da ertzaintzaren barruan iaz sumatu genuela Jusapol alderako joera bat eta hori iturraren hasieran izan zen, solotu ziren ertzain bat PC horiek zituzenak eta batean txintxetak agertzen. Segurtasun sailburuarekin ez zuten bat ere harreman honik ertzaintzaren alde batek, eta orain arte Euskaldunen sindikatuak ere oso egin dute Eusko Jaurlaritzaren kontra. Hori alde bat izan dagokionez eta bestetik, politikoan edo, egia da, nahi baldin bada kontsensuzko hitzordu bat izan dela martxoaren 3 eta martxoaren 3ko bueltakoa, baina ez dana kontsensuzkoa izan da Memorialaren fundazioa osatzea, izan ere 2021 sinatu zuten akordioa martxoaren 3 elkarteak eta beste erakundeek fundazioa martxan jartzeko, eta urtebeteko bilakaera eduki bartzuenak, azkenen 3 urteko bilakaera eduki du, eta beraien ikamikak eduki dituzte, ez? Beraz, argazkira edo galeriara nahi baldin bada, eman izan da alako batasun bat, baina gero errealitatean beza egon.
Laxe, gehiagorako emango dugu honek Maider zalantzarik ez dugu nahikoa denborarik edo nola ere guztiari heltzeko, esango dugu, polizia eredua ere bolo-bolo dabilen kontua dela, iritziak non nahi ikusi ditugu egunotan, erabakitze eskubidea ere aplikagarria izan daiteke, auzi hauetan guztietan, goazen pixka bate balantzari, ematea nolabaiteko auspo bat, aktualitate politikoak asteburuan bestelako kontuak ere eskaini dizkigulako. Bi urtetan zehar une edo ekimen ezberdinak izango dituen plana osatu dugu. Subiranotasunaren auzia agenda politikoaren erdigunean kokatu nahi duen plana izango da. Herria ilusiotik mugituko dugu, herritar bakoitzaren laguntzarekin euskal herri anitz bat irudikatzea lortuko dugu. Garai honi bere ekarpena egin nahi dio gure eskuk, herri libre bat dinamikarekin. Hemen daukazue gure esku, lanerako prest, bidea zabaldu eta erasoei aurre egiteko prest. Tira, garai interesgarriak ditugu, bizi-biziri daudenak. Maider, martxoaren 3 aipatu dugu, orain apirilaren 13 zerumuga jarrita. Erabakitze eskubideak turrearen garaian izan zuen alako, ez dakit, goi maila bat, izan zuen alako auspo berezi bat, aurrera begira, erabakitze eskubidearen auzia nola ikusten duzu. Egingarri, urratsak behintzat aurrera ematea, ikusita Katalunian gertatzen ari dena besteak beste? Nei iruditzen zait bi planoak edo bi eremuak importantea diala bai kalekoa eta bai instituzionala, eta egia da gure eskuk agerraldi hortan oroitera bete berri dituela. Ez da, eta 10 urte hauetan nola aldatu den giroa. Egia da, hasieran indarrarekin abiatu zela, eta denok ezagutzen ditugu gizakate eta mobilizazio gogoangarri horiek, baina uste dut ez hori bakarrik, baizik eta lortu zela nolabaiteko gogo hori artikulatzea, herri galdeketen bitartez, eta eta seguraski Katalunian zegoen giroak indartuta, eta iritsi zen Eusko Legebiltzarrera Gernikako estatutua edo berritzeko nahi hori. Eta asmo hori bat zegoen, eta kontua da daramatzagula okerrezonago agian 3 legegintzaldi ez dena lortzen lege hori aurrera eramatea. Horrek aldi berean segurazki eta Kataluniako prozesuaren diluitzearekin batera, horre ahulduko zuen gizartea, eta alderantziz, ikusi dugu ere instituzioetatik eraginda Madrilen eduki dezakegula pixu bat euskaldunok ere, uste dut testu inguru asko aldatzen dela, eta hola 5 minututan analisi bat egiteko ez lukela emango. Baina bai uste dut, gure esku jakin duela pixka, nahiz eta momentu batzuetan apalago egon den, jarraitu duela existitzen, ez? Eta nahimen horri erantzuten, eta badirudi, datozen 2 urterako plangintzetan jarrita dutela fokua eta indarra berri aktibazio soziala baina baita ere ustez instituzioei begira jartzen. Ederki Maider, gaurkoan ez da gunneiko genukeen konexioa, edo nola ere bukatze aldera ziur eguraldiaren eragina dela, asteburuan, Lilatoia. Hori ere hitzordu garrantzitsua, gauza txiki zein handiek elkarren behar izaten dutelako. Ikus dezakegu, Kazkabarra, elurra, Donostian ez da giro hori falta izan? Eta hori noski, korrika egin osteko festagiroari dagokiona da, izan ere, aitzakia ederra izaten da, ehunka eta ehunka emakumeren eta belaunaldien arteko topaketa hori egiteko Lilatoiaren ostea. Maider Galardi, etzara izan, Galarditar bakarra Lilatoian aritu dena, pentsatzen dut, aurtengoa ere, eguraldia lagun ez da izan, baina giro ezin joan egin duzuela. Bai, esan bitu, aizpak jo nintzen eta oso ikaratuta genden itezun egualdi txarrarekin ikaratuta eta pereza pixkatekin. Eta bapaten atertu zuen, eta segitu genuen korrika, jende pila bat ez inguratuta, Lilatoia beti duen giro bere izgarri horrekin,
Eta nire gusta ez zait, momentu baten sentitzen nuen baneola korrika manifestazio baten bezala, ez? Itxalo egiten begiratzen gintuen Amonari, Palestinaren aldeko oihuak aldarrikatzen, gora borroka feminista entzute zanan hemen, eta gero horren ondorengo festa eta giroa ere, edarra da, ez? Orduan pozita moduko bat bai. Esan genezake Lilatoiak ere baduela ekarpena gaurko eguna ikusita, enoiz bete korrika egitea tokatu ezkero ere, honezkero emakumeak prest injustizia egoeratan ere parte hartzeko noski baietz lehen lerroan. Maider Galardi, mila esker, beste ere geurean izateagatik, Lilatoiaren irudi eder batzurekin esango dizugu gaur agur. Osondo, aio. Lilatoia mugimendu feministak sortu zuen. Martxoaren 8ko helburuetako bat emakumeak kaleetan duten lekua erakustea eta aldarrikatzea izan zen. Nola ez, eta 80. hamarkadako gazteok pozarren alako ukituak eskunkanan xirret jot, tira, Lierren azken kontzertu honek askorako eman du indar betez, eta tarte baterako erretiroaz ari gatzaizue, izugarrizko zuzenekoa eskaini dute, eta tira, tarte baterako adio esateko, baina argiz Lider Nandok badu gehiagorik esku artean, edo nola ere momentuz, teloia jeitsi egin dute. Izan ere, emakumezko sortzaileak indartsu eta baita musikaren industrian ere sartzen eta eskailerak igo ahala, ez da bide erraza izaten, zorionak beraz hemendik Lider Nandori, baina esango dizuegu han eta hemen gero eta presentzia kuantitatibo eta kualitatiboagoa dutela geure emakume musikariek. Horren adibide, besteak beste, maiatzean laster ospatzekoa den ibilaldian aurten, Bilbo handi inguru horretan Getxon izango da, eta halako gonbidapen batekin ere badatoz, ez dizugu aurreratuko, ikusi bideoklipa.
ritmo guztiekin bat baitijoa euskara, belaunaldi berriak euskarazko irakaskuntza, etorkizuna, euskaraz bizitzeko aukera hori lantzeko ibilbide hori, argi ze algortan ospatuko da, beraz, zuzenduta, maiatzaren 26an aurtengo hitzordua 2024ko ibilaldia, ate joka, eta erritmo bizian gainera. Tira, gonbitea egin dizuegu, gaurkoz bagoaz, baina badakizue, bihar hemen izango baituzuela, mila esker hor bestaldean izateagatik, hor nahi zaituztegu baita bihar gauen ere gaun pasa. Txombo